aurkeztu behar dugun proiektu hau giza eskubideak jartzen ditu balioan. Herriak geroz eta anitzago die, eta hori usten du aukera bat dala. Eta desberdintasun guztien gainetik elkarrenganako errespetua eta elkar ezagutza garatzen du proiektu honek. Proiektuak bi atal nagusi ditu, giza eskubideak lantzen antzerkiaren eta zinemaren laguntzaz, eta elkarrekin atala, bigarrena. Bi atalak giza eskubideen inguruko sensibilizazio orokor batetik abiatzen dira. Egunerokotasunean gure artean gertatzen diren giza eskubideen urraketak aztertuz, giza eskubideen aldarrikapena gure errealitate konkretura hurbiltzen saiatzen gara. Ondoren, urraketa horien aurrean herritarren inplikazioa bilatzen dugu. Guztion artean errealitateari aurre egin eta hau aldatzen saiatzeko. Giza eskubideak lantzen antzerkiaren eta zinemaren laguntza atalean bi ekintza daude. Alde batetik, ikastetxeetan burutzen dituzten interbentzioak, eta bestetik, giza eskubideak herrira nazioarteko korto lehiaketa. Giza eskubideak lantzen antzerkiaren laguntzaz 2018an, esan dizuedan bezala ikastetxeetan garatzen da atala da hau, Ordiziako 1116 ikaslek hartuko dute parte, batzuk jada hartu dute eta besteak abenduan hartuko dute parte falta direnak. Giza eskubideak herrira nazioarteko korto lehiaketan izena emateko epea zabalik da, eta sari banaketa abenduaren 5ean izango da. Esan behar dugu 2018an 165 korto jaso ditugula munduko leku desberdinetatik. Abendua bitartean Ordizian emango den ohiko zine programazioaren aurretik, korto hobetako batzuk ikusteko aukera izango dute ikusleak zinera hurbiltzen direnean. Elkarrekin atalean nazioarteko egunak baliatuko dituzte ekintzak antolatzeko. Elkarrekin deitzen diogu Ordiziako hainbat eragile ezberdinekin elkarlanean aurrera eramaten ditugun programa edo jarduerei, ez? Arlo honetan 2018an garatu ditugun proposamenak eta hauen norabideak anitzak izango dira, 2016 eta 2017an bezala ere. Euskal Herrian bizi izan dugun gatazka politikoa, kulturaniztasuna, justizia soziala eta abar eta abar. Dardar Produzioa kooperatibak sortua du jada atal honen egutegia. Bertan islatzen dira giza eskubideen harreman zuzena duten nazioarteko hainbat egun. Hauek duten indar simbolikoa erabiliz, egun hauen markoan kontatuko dira elkarteekin aurrera eramandako ekintzak. Zerrenda honen helburua herriko eragileekin giza eskubideen inguruan elkarlana gauzatzea da eta aukera interesgarriak eskaintzea da. Baita ere pixka bat giza eskubideen inguruko sensibilizazioa herritarrenganako, bai?